Egunon, ongi etorri magazinera, gaur asteazkena apirilaren 13, Aitziber Galar eta Odei Sarasarekin egonen gara, Buztintxureando txuriko kideak dira haiek eta Galerna izeneko dokumentalaren berri arituko gara hizketan. Hori baino lehen, pasa gaitezen eguneroko edukiak ikustera. Pasa gaitezen efemerideak ikustera. Apirilaren 13 ere zen, baina 1819an, Katalina Medici Frantziako erregina eta Enrique Bigarrenaren emaztea jaio zen. Urte batzuk beranduago, 1834ko apirilaren 13an, Londresen Thomas Morok Utopia uko egin zion Enrique VIII Elizaren buru zela eta Katalina Aragoikoaren dibortzioa onartzen zituen akta sinatzeari. Urte andana beranduago, 1913an, Abiron Baiones errugbi taldeak Frantziako txapelketa irabazi zuen. 1931ko apirilaren 13an, Eibarren Espainiako bigarren errepublika aldarrikatu zuten. Eta azkenik egun berean, baina 1943an, San Francisco badian, 4 presok alde egin zuten Alcatrazeko presondegitik. James Borman, Fred Hunter, Harold Brest eta Floyd J. Hamiltonek hain zuzen ere. Ikus ditzagun orain lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur apirilaren 13a da asteazkena, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Esne ekoizlegen bidezko prezio eta elikadura katearen legea betetzea eskatzen duten. Amaitu dira 121 errepide nazionaleko lehen zatiko obrak Ezkabako tuneletatik Olaberaino. Lan istripuak gora egin duten Nafarroan 2021an 20 hildako izan dira. Aierdi lehendakari ordeak Burlatan aurkeztu ditu autokonsumorako eguzki energia erabiltzen duten birgaitutako lehen etxe bizitza publikoak. Sydnak 5 milioi bizita izan ditu eta Nafarroko informazio georreferentziatuaren ia 35.000 gigabyte deskargatu ditu azken 2 urteetan. Aste zainduan errepidetan zuhurtziaz jokatzeko deia egin du Nafarroko gobernuak. Turismoko blog berria atera du Nafarroa helmuga turistiko gisa sustatzeko. Trinitariozko kaleko igogailuaren obren bigarren faseak Larrañako aldapa kalearekiko eta takonarekiko oinezkoentzako konexioa hobetuko du. Glaukoma prebenitzeko kanpainan parte hartu zuten personen 9,7 begietako tensio handia antzeman zitzaien. Apirilaren 28an 2022ko Sanferminak iragartzeko epaimahaiak aukeratutako 10 kartelen diseinuak ezagutuko dira eta irabazle aukeratzeko herri bozketari ekingo zaio. Nafarroko Museoa Javier Villarreal idazlearen imaginarioen eta paisai kritikoen kartografia bat erakusketa eskainiko du. Ziudadelako erakusketa gunek argazkigintza, eskultura, pintura eta ikusentzunezko uztartzen dituen esperientzia eskainiko dute egun hauetan. DNA, Nafarroko dantzak araikidea programaren barrenean, Lead Silhouette dantza taldeak Los Perros estrenatuko du igandean Lesakan Arriondoa kulturetxean. Ur marka liburua aurkeztu du Ricardo Arregik. Apirilako 26 asteartean ikusgarritasun lesbikoren nazioarteko egunaren harira zinema, kultura eta aniztasun lotzen dituen laburmetral proiekzio eskainiko dira Baztanen, Arizkunenea kulturetxean arratsaldeko 6:00 aintzinera. Eta orain, agenda. Gaur 13an Bastardixek kontzertua Central Cafe antzokian arratsaldeko 8:00. Bastardixek Deun Groove Studion Berriozarren grabatu du Amestutako lurraldea lana 2020an eta 2021an grabatu zuten. Josu Erbiti soinu teknikariaren gidaritzapean. Ziudadelako mistoen eraikinak Sastraka, Maleza,
Pello Lizarralde, Jose Ignacio Agorreta, Imanol Ubeda eta Imanol Royoren erakusketa hartzen du. 2022ko martxoaren 18tik maiatzaren lehenera. Erakusketa proiektuak Erein editorialaren kolaborazioa izan du. Eta azkenik igandean aberri eguna. EH Bilduk aberri eguna herri asketa berdinen batasunerantz aurrera egiteko batasunaren eguna bezala ospatuko du. Koalizioaren ekitaldi nagusia 12etan abiatuko da Golem Zinematik eta Sarasate pasea lekuan egingo den ekitaldi politikoarekin amaituko da. Bertan, Arnaldo Otegi, EH Bilduko koordinatzaileak, Joseba Asiron Iruñako udaleko koalizioko bozeramaileak eta Izar Hernando, EH Bilduko gazten idazkariak parte hartuko dute. Eta orain, egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara beti bezala. Nafarroako biztanleetatik 950 lehen mailako arreta jo zuten 2021ean. Horixe da adierazi dutena lerroburu nagusian. Azaltzen denez, osasun zentroek 6 milioi hitzordu izapidetu zituzten, 153 telefonoz. Kontsulta presentzialak 121 gehitu dira martxoan, otsailarekin alderatuta. Argazkian zenbait aurpegi ezagun esparragoak biltzen. Denboraldiko lehena jartzen du. Modu ofizialean ekin zion zainzuriaren kanpainari eta aurten 8 milioi kilo biltzea espero da. Beste lerroburu batzuetan, 53 urteko gizon bat hilda Iruñean lan istripuz. Gobernuak 2.482 lanpostu egonkortuko ditu administrazioan, behin-behinekotasuna murrizteko. Beltran, Suárez eta García Nafarroako PPko presidente izan nahi dute. Eta azkenik, N121A errepideko Ezkaba-Olabe zatia amaitu da. Diario de Navarrara pasako gara orain, lerroburu nagusian, Nafarroak 2186 plaza finko egingo ditu oposiziorik gabeko bitartekoentzat, merezimendu lehiaketarekin bakarrik. Lege nazionala aplikatuko du administrazioan bitartekotasunari aurre egiteko. Argazkian, Iruñeako Entzierroaren monumentuaren parean turista batzuk eta letra larriez, Iruñea turistaz beteta. Hotelen eta landetxen okupazioa beteta dago foru erkidego osoan. Putinek dio ez duela erasoaldia geldituko Donbass menpean egon arte. Ukrainako inbasioaren helburuak defendatu ditu Errusiako presidenteak. Goazen gara egunkariarekin, lerroburu nagusian, egunean 238 lan istripu eta 78 langile hil dira 2021ean. Diotenez, 2 heriotza gehiago dituen jardunaldi batean, gehiengo sindikalak adierazi du ezbeharrak eta lanbide gora beherak saiets daitezkela bitartekoekin. Argazkian, Ukrainiako gerraren bombardaketaren ondorioak. Helburuak patxataz beteko dituela dio Putinek. Errusiak Ukraina inbaditu zueneko 58. egunean ezarritako helburuak lasaitasunez betetzeko dituztela esan zuen atzo Vladimir Putinek ekialde urrunera egindako bisitan. Helburuak betetzea da gure zeregina eta patxadaz jardungo dugu, adierazi zuen. Amnesty Internationalek bestalde bermeak eskatu zion Poloniari, inkomunikatuta dagoen Pablo González kazetariarentzako. Eta berrian ze berri gaurkoan, lerroburu nagusian, lan istripuen eta gaixotasunen igoera salatu du gehiengo sindikalak. Sindikatuen arabera, ezbeharrek eta eritasunek 10,2 egin zuten gora iaz Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, eta 16,7 Nafarroan. Diotenez, datu ofizialek ez dute COVID-19aren eragina islatzen. Izatez, langile baten heriotza ere agertu du berriak. Langile bat hilda Iruñean obra bateko garabi baten palak jota, eta beste bat zendu da Leioan, Kar Bizkaia enpresan. Argazkian berriro ere Putin. Donbass jarri du jomugan Putinek. Bertze lerroburu batean, Arizkunrok jaialdiaren 8. aldia eginen dute ekainaren 24an. Eta azkenik betiko moduan Euskal Herria irratia. Berri nagusian, hildako bat Arrosadian, lan istripuan.
Lan istripua Urrobi ibaiaren kaleko obra batean gertatu da. Orga baten besoek langilea jo duelarik. Zendutakoa, Mari Ezkurrena eraikuntza enpresako langilea zen, 52 urte zituen. Iruñean bizi zen eta 2 alaba txiki ditu. Aurten Euskal Herrian 18 lagun zendu dira jada lan istripuan. Bertze berri batean, Bastardix taldeak joko du gaur zentralen. Eta azkenik, Nafarroan 2021 batean, lan istripuek 106,7 egin dutela gora salatu dute hainbat sindikatuek. ELA, LAB, CGT, SK, Steilas, N eta 3 sindikatuek kritikatu dutenez, Nafarroako lan istripuek eta lanbide gaixotasunek gora egin dute indize guztietan, 2021 batean, 2020an erregistratutako datuekin alderatuta. Istripu tasa 1,6,7 igo baita erran bezala. Movistarrek pertsonen bizitza hobetu nahi du. Izan ere, orain, gigabaterainoko zuntza, datu infinituak, eta Movistar Gehi futbola izateaz gain, smartphone bat eta Netflix 3 hilabetez izan ditzakezu opari gisa. Hori guztia 125ko deskontuarekin, 4 hilabetez fusion selekzionera pasatzen bazara. Pasa Movistarrera eta ikusi nola bizitza den apur bat hobea. Eta orain eguraldia ikusiko dugu. Gaur temperatura maksimoak apur bat baxuagoak izango dira. Odeitza aldakorra izango da, goizean odeien tarte odeitsuak izango ditugu, baina odei gutxiako tarteak ere izango ditugu, eguzkitsuagoak. Euri pixka bat egin dezake, baina egitekotan euri txikia egingo du eta gutxi. Goizean haizea ia ez da nabarituko, arratsaldean iparraldetik finkatu eta apur bat indartu egingo da. Temperatura maksimoak 16 eta 18 gradu artekoak izango dira. Ostegunean lainotuago, egunaren lehen partean odei ugari pilatuko da, batez ere Kantauri isurialdean, baina arratsaldean odeitza saretu eta ostarteak irekiko dira. Egunaren lehen partean baliteke euri pixka bat egitea, batez ere Kantauri isurialdearen ekialdean. Temperatura minimoak apur bat iko egingo dira eta maksimoetan ez da gora beherarik izango. Mendebaldeko haizea ibiliko da hasieran eta gero iparraldera egingo du. Ostiralean temperatura igo egingo da. Goizean goiz baliteke odeiak izatea, baina goizak aurrera egin ahala argitzera egingo du. Iparraldeko haize suabea ibiliko da. Temperatura minimoak atzekoak izango dira, baina maksimoak 3-4 gradu ingurukoak izango dira, batez ere barnealdean. Bueno, eta goiz honetan erran bezala Aitziber Galar eta Odei Sarasarekin gaude, Buztintxure Ando Txuri elkarte horretako kideak, ongi etorri, egunon. Eskerrik asko, egunon. Bueno, hain zuzen ere, erran dugun bezala, Galerna izeneko dokumental horren arira, ez? Eginen dugu gaur solasaldia, hortik hasiko gara, ez? Zer da dokumentalean kontatzen duzuena eta zergatik egin duzue dokumental hori? Beno, dokumentalean pixka bat kontatzen dena, kontatzen saiatzen duguna da, Iruñak auzoetan existitzen ziren ekintza prebentibo komunitariorako zerbitzuak bertan bera gelditu zirenean eta egoera hori asustatu zuen hainbat ekitaldi eta hainbat... Hori da. Bai, hori izan zen saiatu genuena isladatzea, hor Galerna dokumentalean izan zen nola geratu ginen ekipo guztiak, ez? Nola bizi izan genuen gure bertan berako kontratua eta hori izan zen gure nahia. Beraz, ongi ulertzeko, badire, ez? Badago sare bat, dela prebentziorako ekintza komunitarioko zerbitzuen sare hori, ez dakit ongi errandu da, baina, sare moduk hori, hor badire elkarte handana bat, haien artean zuena,
Zer da egiten duena zehazki elkarte sare horrek? Bai, elkarte hauek badira auzo bakoitzean egiten dugun lana, gara haurretan erabeekin lan egiten ditugun elkarteak, gure nahia, gure lan desioa da prebentzioa eta beraien protekzioa. Gure aktibitateak beti badira aisialdian, saiatzen gara aisiaren bitartean. Pixka bat haien aisialdian akonpainatzea, ez? Eta haiekin, eta azken finean, zerbitzu hauek Iruñeko 8 auzoetan funtzionatzen zuten zerbitzuak ziren, auzo bakoitzean auzo horretara adaptatuta. Eta, bueno, prebentzioa, Aitziberrek esaten duen bezala, prebentzioa eta aurren garapen inguru hurbilean haiekin egotea zen pixka bat erronka eta helburua, ez? Eta hori 8 auzoetan eta auzo bakoitzean elkarte baten esku egiten zen zerbitzua zen hau, izen korapilatsu duen zerbitzu honek. Normalean guk talde preventiboak esaten dugu. Talde preventiboak esaten dugu. Eta bertan, hainbat teknikari geunden, eta teknikari zezik bolondres pila bat, Iruña osoan edo auzo ezberdin guztietan osotara 500 bolondres baino gehiago, eta guztien artean pixka bat helburua edo erronka hori zen, ez? Aisialdi espazioetan edo esparroetan aurretan erabekin egotea, haien pixka bat garapena eta sustapena akonpainatzeko. Talde horiek udaletxeak sustatutako taldeak dira, nola funtzionatzen du? Erran nahi dut, da elkarte bat, borondatez elkartu dena, edo da udaletxeak sustatu duen ekimen bat? Hasieran izan zen auzokideen idei bat edo mugimendu bat, lan egiten genuen bolondres moduan, teknikariak ere bai, eta gero nola lan hori ikusten zen beharrezkoa zela eta ongi egina zegoela eta bai egiten genuela prebentzio lan hori, hortik bai udaletxeak egin zuen kontratu bat auzo bakoitzari, auzo batzuk lehenago hasi ziren, beste auzo batzuk beranduago, Bustintxuri adibidez hasi zen 2017an kontratu horrekin. Lehen ere bai subentzioekin bizi ginen, aktibitate bakoitza edo proiektu bakoitza subentzio batera botatzen genuen eta horrela ekonomikoki mantentzen ginen, baina denbora gehiena egia esan bolondres moduan lan egiten genuen. Eta gero ja, udaletxearekin kontratu hori egin genuenean, urtean zehar geneukan lasaitasun hori eta gero ere bai ginen publikoa, bazen zerbitzu publiko bat eta hori ere bai sortzen zuen sare oso garrantzitsu bat guretzako beste zerbitzuekin, gizarte lana, osasun etxeak, eskolak eta hola. Orain, aldaketarekin ia da bueltatu garela subentzio munduari, baina nola badaukagu bide hori egina jarraitzen dugu sare hortan. Naiz eta ez izan zerbitzu publiko bat, baina jarraitzen dugu sare hortan lan egiten, adibidez Bustintxuri. Eta beraz, dokumentalean salatzen duzuena da nolabaiteko ekaitza edo galerna bat, igaro duzuela, zergatik zer gertatu da. Aldaketa aipatu duzu, pentsatzen dut, udaletxean gertatu diren aldaketa horien harira, hor jasoran dituzuela zuek, aldaketa handana bat. Bai, ekaitza handia bizi ginen, ez bakarrik langileak baizik eta auzo guztia, gure elkarte bakoitzarako gure auzoa izan bada dena, gure erlazioak auzoan bertan badira oso estuak, gure lan ez delako ofizina batean, badaukagu gure ofizina, gure bulegotxoa, baina gure lanak kalean da eta auzoko haurrak, familiekin, eta sentitu dugu galerna edo ekaitz hori kendu digutelako zerbitzu oso garrantzitsu bat auzorako eta jendea bizi izan duelako hola. Eta ez da bakarrik kendu digutelako kontratua baizik eta kendu digutelako gure perfilak handik teknikariak eta lokalak eta azkenean kendu digute elkarteko gauza oso garrantzitsu bat kontratu hori orduan sentitu dugu hola eta gainera momentu hartan izan zen 2020ko abenduan, justo pandemia pasata gero jendea bazuela erlaziorako behar izugarria, orduan izan zen oso egoera latza guretzako bai. Hain zuzen hori ekaitzaren erdian zuek ez, jasan zenuten
ekaitz hori. Prebentzio talde hauek, ez? Pentsatzen dute egiten duten lana dela nahiko berezia, ez? Azkenean, normalki udaletxek egiten dituzten programak edo administraziotik, kontratatzen da enpresa bat, egiten dire hor, ekintzak, aisialdiak, eta hau zen bertze eredu bat. Hemen proposatzen dena da, egotea kalean eta hurbiltzea jendera, ez? Dokumentala nahi zuzen ere, kide batek aipatzen zuen, bulego batetik, udaletxetik, ezin dela ezagutu errealitatea zuek ezagutzen duzuen bezala, ez da? Bai, pixka bat hori da gakoa, ez? Zerbitzuen gakoa edo elkarten gakoa. Galdetuzuna lehen oso garrantzitsua da, jakitea, zerbitzuak kudeatu baino lehenago elkarteak existitzen zirela, eta auzoetan lana egiten zutela. Zerbitzua etorri zen zerbait, geroago etorri zen zerbait izan zen. Orduan, auzoan egotea, langileak auzoko bertakoak izatea, garapen, hurbiltasun eta kaletako ezagunpen bat ematen digu, ez? Eta hori oso ezberdina da. Ongi daude, udaletxeak edo administrazioak aurrera eramaten dituzten hainbat zerbitzu edo hainbat jarduera noski, baina ez da berdina. Ez da berdina bertakoa izatea eta auzo bakoitzeko partikularidadeak edo ezagutzea eta bakarrik zerbitzua eskaintzea, egitea eta joatea. Askotan esaten dugu, kuriosetate bezala ez, adibidez, askotan joan gara kanpaldietara edo ludotekan egon gara begiralem edo monitore bezala, baina bakarrik ez esparru horietan baizik eta gero arratsaldean plazetan edo erosketak egiten aurretan erabekin elkartzen zara. Orduan, bizitzako akonpainamendu bezalako bat egiten genuen, ez? Eta jarraitzen dugu egiten, ez? Beste modu batez, baina zerbitzu horren ideigakoa edo oinarri sendoa hori zen, bertan egotea. Eta beste egiten diren beste zerbitzuekin, zailagoa da hori gertatzea. Hor, zuen izenean dagoen kontzeptu klabeetako bat da komunitatearena, ez hain zuzen ere, eta hau seguraski da ezberdintasun bat, udaletxek eskaintzen duten zerbitzu motena, ez? Horiek dira gehiago, ezakitala erran konsumo zerbitzu moduko batzuk, hori hemen duzue aisialdi, ekitaldi hori, goazen eta gurrez. Zuek berri sortzen duzue sare bat, eta elkar ezagutzen zarete, ez? Komunitatearen kontzeptua da hor zentrala. Zergatik uste duzue, Enrique Amaiak eta orai etorri den udaletxe talde horrek uko egin nahi diola modelo honi? Hori, lehenengo nik uste jakin behar dugula erabaki politiko bat izan zela. Zerbitzuak bertan bera gelditzarena, erabaki soilik politikoa izan zen, zeren ez egon inolako ebaluaziorik, ez egon inolako diagnostikorik, non jartzen zuen beste modelu bate aurrera eraman behar dugu, zen hau eson funtzionatzen eta gure proposamena beste hau da. Hori ez da inoiz egon. Agian merkeago dela, justifikatu dute? Ez, izan daiteke, nik uste alde batetik beldurra dutela, zen badakite guk gure espazioak kontrolatzen ditugula, beti ere helburu positiboekin noski aurretan erabengan, baina ez dira, nolabait esan, zerbitzu, zuk esan duzu bezala ez, zerbitzu estanko bat non zerbait egiten dugu eta joaten gara baizik eta bizitza modu bat da. Nik uste autonomia, gure autonomia da beldurtzen zaiena, ez? Azkenean gure auzoan parte hartzea bada librea eta gure aktibitateak ez dira jaiotzen hola programa batean edo triptiko batean jaiotzen dira gure biztanleriaren parte hartzearekin, ez? Orduan hori ezin dute kontrolatu, hurrengo asteartean hasiko dela ezakitzer, tailer, ateraldi, ludoteka edo dena delakoa hori ezin dute kontrolatu eta nik uste hori da beraiek ez dutena nahi, ez? Gure autonomia. Eta gainera, gune edo esparru kritikoak dira. Eta batzutan kritika hori ere udalaren garen hortzen da, berdin zaigu koloretako udala, baina espazio kritikoak egiten ditugu aurretan erabekin eta askotan helduok hartzen ditugun erabakiak haiekin ere hitz egiten ditugu eta eztabaidatzen ditugu, eta askotan ere politikariek hartzen dituztenak. Orduan hor, espazio kritiko den moduan ere, haien nolabaiteko urduritasuna, azten zaie. Hala ere, pentsatzen dut, proposatu dutela ordezkatzeko zerbait, zer da haiek mahai gainean jarri dutena, zer da orain dagoena? Bai, egin dituzte nola talde batzuk kontratu batzuekin, ez dakigu ze
titulazioa daukaten teknikari hauek, ez dakigu, baina jarri dituzte auzo bakoitzean talde bat, baina egia da gure auzoan adibidez ez daukate jarraipena, goizero, ez daukate jendearekin erlazioa, bai badaukate bi aktibitate edo 3 aktibitate, baina auzoan ez daude, jendea ez ditu ezagutzen. Ez dakigu oso ongi zein diren aktibitateak, ez da nori daude bideratuak, ez dakit, hasieran bai saldu zutela, bizkat nola egingo zutela gure lana, guk egiten genuena, baina auzo guztietan, baina ez da egia, nire ustez egin behar zutena izan behar zen beste auzoetara ekipo preventiboak jartzea edo indarra jartzea auzoetan hori sortzeko. Baina hori egin beharrean kendu zuten ongi funtzionatzen zuten zena eta jarri saiatu zuten beste hau egiten. Claro, beste hau zuzenean kontrolatuta udaletxetik, pertsonak beraiek aukeratuta, aktibitateak erditik aukeratuta eta jazta. Eta hori ez da gauza guk ere bai, gure aktibitateak ez ziren guztiak berdinak. Etxabakoitzen ez ziren aktibitate berdinak, Mendillorrin edo Bustintxurin. Bakoitzak egiten zuen bere auzoa nahi zutena, behar zutena, sentitzen zutena ez. Orduan, zuk erditik jartzen baldin bauzu aktibitate guztiak berdinak eta gainera ez duzu erlazio hori pertsona horrekin eta nik uste gero eta partizipazio gutxiago egongo dela. Gainera, esan behar dugu ere bai, aurten gure ludoteketan, Bustintxuriko ludoteketan, badauzkagu 150 haur ludoteka bakoitzean eta horiek dira Iruña osoan dauden plaza guztiak Coworkids programa hortan. Eta guk bakarrik udaletxearen programa ditzen da Coworkids. Eta horiek daukate 150 plaza Iruña osorako, 13 auzoetarako. Eta guk bakarrik Bustintxurin, Bustintxurean dutxuri ateratzen du 150 plaza eta betetzen ditugu, mosten dugu hor, ez ezin dugulako gehiago jaso. Beraz, irisgarritasuna askoz ere handiagoa zuen kasuan, hau da, erraten duzuen bezala dokumentalean, ez bakarrik kualitatiboki, baizik eta kuantitatiboki ere. Bai. Askoz jende gehiagora. Bai. Jarri nahi nuen pixket fokua orain, ez hainbertza ekaitzean, baizik eta egiten duzuen lan eder horretan, ezta? Komunitatea, ipatu dugu lehenago, gaur egun, arriskuan dagoen izaki bat, da komunitatea ez, rara abis bat, erabat jendarte individualistetan bizi gara, komunitateak hautsi dira, ez, fragmentatu dira. Handitzek erraten dute, merkantilizazioaren ondorioz, hain zuzen ere, Coworkids eredu hori zuek seinalatu duzuen bezala, ez, eredu merkantilago bat, enpresa bat jartzen da eta bar. Eta zuek berriz egiten duzu komunitatearen, ez? Komunitate honek gainera pentsatzen dut, lortzen duela, igual, egoera sensibleago batean, arriskutsuago batean, dauden sektore horietara iristea ere, eta horiek inkluitzea, integratzea komunitatean. Egiten duzuela hori ere bai. Bai, noski. Gainera, nik uste pandemia garai honetan ikusi dugun edo atera dezakegun konklusio importante badela komunitatearen indarra. Pandemiaren lehenengo egunetan instituzioa, zerbitzu sozialak adibidez, itxi ziren, desagertu ziren, ez? Auzoetatik, ez zeuden gizarte langileak, funtzionarioak. Baina beste aldetik, bizilagunek elkartu ziren eta atera ziren hainbat beharrei aurre egin zieten amankomun horretatik, ez, komunitatetatik. Orduan ikuste dut hor pandemiak erakutsi digula komunitatearen garrantzia eta edo ezinbestekotasuna, ez, askotan. Eta bai noski, hori da guretzako ere pilar edo fundamento garrantzitsua, oinarrizko fundamentoa, ez? Nahi duena parte har dezake gure jardueretan. Berdin zaigu zenolako egoera sozioekonomikoetan dauden aurrak, gazteak edo helduak, berdin zaigu parte hartze unibertsala da eta hori da gure oinarria ere. Eta hau da gainera gauza berezi bat, batez ere hirietan, ez? Agian oraindik herrietan, komunitatea hurbilago dago, sortzen dire, ez? Azkenean ezagutzen zara denen artean eta hor bertan ja komunitatea sortzen da. Gero eta gutxiago baino hor dago. Hirian berriz, hau da bultzatu behar den zerbait, ez? Zeren hiria hasita urbanismotik seguraski ere eta lan eta ozio ereduetara, hor egiten duena da fragmentatu, ez? Eta zuek
lortzen duzuela horren bitartez, elkartzea eta ezagutzea erraten zenuten, ez? Joan supermerkatura eta errebete ezagutzen dira, hori da kristoin lorpena, pentsatzen dut. Bizi akompainamendua, ez, egiten dugu guk ere bai. Hasieran, adibidez, lehen galdetu diguzu, ez, gure elkartetan zenolako dinamikak egiten ditugu, ez, badauzkagu, adibidez, hasiera taldea, hor etortzen dira familiak, aur jaio berriekin, hor hasten gara, ez? Gero bigarren txanda bada, nola positibo, nola da? Gurasotasun positiboa. Hor hasten dira, 6-7 urteko aurrekin eta hasten garan formakuntzakin. Hor beste zerbitzuetako profesionalak etortzen dira eta ematen dituzte tailerrak. Jarraitzen dugu nerabeak dituzten familiekin. Hor ere bai, etortzen dira osasun mentalako zerbitzuko profesionalak, osasun etxetik, eskolatik, etortzen dira eta ematen ditugu tailerrak. Eta hor joaten gara ezagutzen, ez? Familiak ezagutzen, aurren istorioak ezagutzen. Hortik, badauzkagu ludotekak eskola ez duten momentuetan etortzen dira eta goiz osoan zehar egiten ditugu aktibitateak. Baina bitartean zer daukagu? Premonitoreak eta monitoreak. Horiek da dira 12 urtetik aurrera hasten direnean eta egiten dute formakuntza bat aisialdirako monitoreak izateko. Orduan horiek joaten dira, gutxenaka ezagutzen dugu bizitza osoko fase guztiak eta hori ezin da beste zerbitzu batekin aldatu. Ezin duzu hori beste era batean eman, ez, auzoari. Orduan, gero ere bai bazkagu, helduendako aktibitateak badauzkagu, zumba, yoga, mendiko ateraldiak. Orduan, bada, hasten dena ludotekan 3 urterekin, badauka bere ilusioa, edo bere gurasoak badaukate bere ilusioa, gero monitorea izateko eta beste batzuei laguntzeko. Orduan, bada nahi gabeko prozesu bat, bakoitza nondik nora aukeratzen duen, ez duzu zergatik hasi behar eta bukatu, bakoitza igual 12 urterekin hasi eta gero bazara teknikaria, hori ere bai gertatu zaigu, ez? Heldua hago etortzen den gaztetxo bat, behar batekin, den beharrarekin, eta hortik aurrera, orduan, bada magia sortzen da azkenean eta erlazio bat bihotzez, ez da kuaderno batean apuntatzen gertatzen dena. Ezagutzen duzu, erlazio hori delako, benetazkoa. Identitate bat, ez? Azkenean dela giza behar handi bat eta gaur eguna ase betetzen ezen behar horietako bat, ez dela. Gaztek, adibidez, guk pentsatzen duguna handizetan gazteetan irudikatzen ditugu pantailei begira bakarrik, ez? Eta hor nizerrakit izkin batean eta munduari nazka aurpegiarekin begira, ez? Zuek sumatzen duzu, gazteen parte hartzea modu positibo batean eskertzen dute gaztek parte hartzea hau? Modu positibo aldean eta beharrezkoa den modu batean ere, ez? Gazteak parte hartzen dute, eta nik uste helduok egin behar duguna da pixka bat gazteen irudi hori aldatzea, pixkanaka, ez? Beti deabroaren bustanarekin ikusten ditugu askotan nerabeak, ez? Eta gure esperientziak beste gauza bat ikusi dugu, ez? Beste parte hartzeak aktibo bat, sakon bat, eta azkenean nahi dutena da haien auzoa aldatu eta haien auzoan bizi diren beste aurrei haiekin egin genuen bezala zaindu. Hori da nahi dutena, eta zer dago baino politagoa, ez? Gero politikari guztiek ahotan izaten dugu halako aldarriak, ez, eta komunitatea eta zaintza eta bar. Bukatzen joateko, zein da momentu honetan zuen aldarria? Zer da aldarrikatzen duzuena? Kontratu hori berregitea? Bai, oso egongo litzateke, bai. Bueno, Bustintxurin egia da, badela pixka bat irla bat, zerbitzu gure ekipo taldeen berdinekin, bagara irla bat, badaukagu oso egoera ona, subentzioekin ibiltzen garelako eta indarra handia dagoelako eta gure auzoa momentu hortan dagoelako. Berdina beste auzo batzuk, gure auzoa dago handitzen pila bat, aur pila bat daude, nerabe pila bat, orduan gure auzoa eskatzen digu eta guk hor gaude. Beste auzo batzuetan ez daude berdin, baina bueno, guk oso egongo litzateke beste auzo guztietan berriro indartzea, ekipo prebentiboak eta lehen ez zutenak
horre indarra jartzea berriro, Iturrama, Ermitagaina, ja daude talde, eske daude jendea ja dago prest, badaude taldeak hor itxoiten, ez dela asko sortu behar, baina bai, oso izango litzateke gure aldarrikapena bai. Bai, hori eta ebaluazio bat egitea, azkenean erabaki politiko bat bertan bera utzi zituen ausartkotan egiten ziren dinamika asko, programa berri bat jarri zuten, haiek esaten zuten sustituto bat izan behar zela, baina momentuz ez dakigu nola dijoan programa hori, guk ikusten dugu zer gertatzen den Bustintxurin eta beste auzoetako kideekin hitz egiten dugu eta badakigu pixka bat nola dagoen gauza, ez? Baina ez legoke gaizki edukitzea ebaluazio bat, ez? Edo politikariek berak aurkestea biztanleriari, aizue begira, hau izan zen proposatu genuen inolako diagnostiko edo ebaluazio hori gabe, baina proposatu eta aurrera eman genuen erabakia, eta hau izan dira urte eta piko barru ditugun emaitzak, ez? Hori ongi legoke jakitea. Ea zer moduz dijoan programa berria, eta baita ere zenbat kalte egin diogun auzoetako dinamikei. Hortzen, Bustintxuriando Txuriko kideen hitzak eta hausnarketak Galerna dokumentalaren harira, YouTubeen pentsatzen dut, egongo dela ikusgai, eta egingo dituzu ere emanaldiak Iruñean zehar? Bueno, egin ditugu ja batzuk, eta jarraituko dugu bai institutuetan, unibertsitate publikoan, eta egin ditugu, eta jarraituko dugu bai. Hortzen, Galerna dokumentala YouTubeen, hor ikusgai, ikusteko zelan egiten duten elkarte hauek, prebentzio talde hauek, Iruñako gazte guztiak saretzen eta aktibatzen. Mil esker handiz, gaur goizean gurekin egotea. Zuri. Eta orain, Iruña herriko udaletako berriak ikusiko ditugu. Eguesibarrekin hasiko gara. Maiatzaren 14ean eta 15ean Espainia osoko eraikitzaileek Legoren eraikuntzarekin eta irudiekin egindako eszenen erakusketa handia aurkeztu zuten Eguesibarko udalak. Erakusketarekin batera, roboten desafio bat dago, non bikoteka izena eman behar den eta adin guztietako jendarentzat irekita dagoen. Baita sormen maratoi bat ere, non elkarlaneko eraikuntza handi bat egingo den, asteburu osoan zehar ikusgai egongo dena. Judo eta wrestling Valle de Egues taldean lehiaketa denboraldia amaitu da. Oso klub txikia izanik, beste behin ere bere borrokalariak ranking nazionaleko postu gorenetan geratu dira. Valentzian ospatu zen, 20 urte azpiko Espainiako txapelketan Aimar Altzon eta Oiane Basbal kirolariek urrea lortu zuten euren kategorietan. Eta Eguesibarren ere honakoa argitaratu dute. Badirudi aurten azkenean gure festa maiteak ospatu ahal izango ditugula. Sarri gurenekoak ekainaren 10 eta 11 eta 12 izango dira. Eta ohi bezala, gaztetxoenek jaietako kartelaren aukeraketan parte hartu eta udalbatzako kide izan daitezke. Eta Iruñara pasako gara. Apirilaren 28ean 2022ko San Ferminak iragartzeko epaimahaiak aukeratutako 10 kartelen diseinuak ezagutuko dira eta irabazlea aukeratzeko herri bozkaketari ekingo zaio. Atzo, asteartea, oinarriak adierazten duten bezala hautatutako 10 lanen pliken zenbakiak argitaratu ziren. Iruñako udalak irabazi asmorik gabeko elkarte eta erakundeen proiektuak eta jarduerak finantzatzera bideratutako herritarren partaidetzarako diru laguntzen deialdia egin du. Atzo argitaratu dira, boen, 800.000 euroko deialdiaren oinarriak, maiatzaren 22 arte zabalik. Udalbatza San Agustin elizara joango da gala jantzian, 1601 osoko bilkuran erabakiz egingo den ekitaldi instituzional baterako. Hiriko ikastetxe publiko eta itunduetan eskolaz kanpoko jarduerak eta jarduera osagarriak egiteko udal laguntzak deitu dira. Apirilaren 18ean amaituko da
155.000 euroko deialdi baterako eskabideak aurkezteko epea. Trinitarios kaleko igogailuaren obren bigarren faseak Larraineko Aldapa kalearekiko eta Takonerarekiko oinezkoentzako konexioa hobetuko du. Fase berri honetako obrek gainera Garabi Zaharrean disuasio aparkalekua 4.000 metro karratuko parke bihurtzen dute. Argazkigintza, eskultura, pintura eta ikus-entzunezkoak uztartzen dituen esperientzia eskaintzen dute Ziudadelako erakusketa guneek egunotan. Erakusketak doan bisitatu daitezke jaiegunetan. Goizez eta gainerakoetan, 11:30 ordu 1:30 eta 6:00 8:30. Lehenik eta behin aipatu beharko da, guk bere garaian salatu genuen obra honen hasiera eta planteatu genuen hain zuzen ere aierdi lehendakari ordeari zenolako ilegaltasuna egiten ari ziren. Azken finean, Nafarroako kontratu auzitegiak bertan bera utzi zuen adjudikazioa eta LAB sindikatuak aurkeztutako helegiteari arrazoia emanez. Hala ere, Nafarro gobernuak esan zuen ezin zuela deus egin eta helegite bat aurkeztuta zegoenez, obrak legalak kakotxen artean zirela. Konturatu gara ondoren ilegalak zirela, adjudikazio plegoa gaizki egina zegoela, eta momentu honetan ez dakigu benetan zein den egoera. Eta kontraesana badirudi edo hemen kontrajarria dena da, hain zuzen ere ilegalak ziren obra horien aurrean aritu ziren gazte eta pertsona horiei momentu honetan ilegalak direla edo pasatzen ari dira tribunaletatik. Guk uste dugu pertsona horiek ikusi zuten momentu horretan ezin zela deus egin eta desobedientzia zibilari ekin zioten eta gure ustez erabat zilegi izan zen eta gure elkartasuna adierazten dugu. Aurkako akusazioak zuzenak direla? Hasteko galdera batzuk daude, balizko galdera bakar batean. Dena den ikustu atzera begiratu behar dugula gauza datu eta data batzuk gogoratzeko. Hasteko gogoratu behar dugu auzi hau 2015 urtean hasi zela UPNren bukaeran, legealdi horren bukaeran UPNek ezarri zuen delako UGEPA eta aipatu behar dugu UGEP bat ezartzen zenean gero deusestatzea oso zaila da dirutza, baina benetan dirutza tartean ez badago promotorei konpensatzeko. Behin ezarrita oso zaila da, oso diru asko jarri behar delako tartean. Eta hementxe bertan oso hurbil dugu beste adibide bat, adibidez Iruñan Salestarren Orubean egindakoa halako zerbait izan zen. Erabili zuten PESIS bat, UGEP bat haiek konpensatzeko. Eta legealdiaren aldaketan udaletxe berria ez zuen horretan sartu ikusten zuelako zinezkoa zela aldaketa hori lortzea. Asiron jauna alegatu zen alkatetzara eta ez zitzaion bururatu ere, nahiz eta proiektu horren kontra izan, ez zitzaion bururatu horren kontra jotzea esandakoaren gatik, dirutza jarri behar delako. Beraz, alde horretatik, UGEPA hor zegoen, eta gure aldetik bakarrik onartu besterik ez genuen egin behar. Gogoratu behar dugu ere, bertan ere alkatetzaren aldaketa izan zen, baztanen bertan, eta alkate berria proiektuarekin egin zuen ostrukarena, kajoi batean sartu eta hor utzi. Eta gogoratu behar dugu ere, joan den urteko maiatzan, Aierdi jauna osoko bilkura batean parte hartu zuen eta oroitu behar dugu esandakoa. Eta oroitu behar dugu hain zuzen ere esandakoa zuzen zela. Garai hartan 2 urte lehenago LABek helegite bat jarri zuen eta epaitegitan arrazoia eman zioten sindikatuari. Baina horrek ez zuen esan nahi obrak
eteten egin behar zirela. Eta hori da gertatu zena, beraz, Ayerdi jaunak hemengo osoko bilkuran izan zen, bai, labi arrazoia, lab sindikatuari arrazoia eman zaio epaitegitan, baina konstruktoreak jarraitu ahal du obrekin horrela zelako. Beraz, hori da berak izan zuena, bai beranduago etorri zen beste motako epaia eta bai orduan bai agintzen zen obrak etetea. Baina nahazten ari dira, nik ez dakiten modu interesatuan, nahazten ari dira bi sententzia edo bazpe ezberdinak, bai denboran eta bai edukietan. Beraz, Ayerdik esandakoa erabat ongi zegoen. Beste aldetik, akusazioak zuzenak diren, gu ez gara sartuko horretan, bai egia esateko ez zaigun gustatzen dinamika hori, alde batetik mehatxuak, sabotaje batzuk edo behintzak halako salaketak eman dira, gogoratu behar dugu Komisiones Obreras Sindikatuak salatu zuela enpresa baten langilei emandako edo jasotako mehatxuak, oihuak, badirude bertako enbor batzutan hiltzeak kokatu zituztela, salaketa hori egon zen, baina esan nahi dugu, azpimarratu nahi dugu guri, gero abairi ez zaigula bat ere gustatzen dinamika hori. Alde batetik mehatxuak, beste aldetik errepresioa, sortzen den giroa, eta esateko zoritxarrez beste batzutan ere, beste garaietan gertatzen zenaz horretarazi digu. Baina gure aldetik aztertzen dugu dinamika hori, bat ere ez zaigulako gustatzen. Bueno, hasiera-hasieratik, Bildutik, bai Nafarroa mailan, bai Baztanen bereziki, planteatu dugu hemen helburu bat eta bakarra zela, eta azken finean zen, honen atzean dagoen dauden interes ekonomikoei babesa ematea. Kontuan hartu beharko dugu, edo hartu beharko da, 2015ean, UPNren gobernuaren azken momentuetan, eta hauteskundeak egin eta gero, babesa eman zioten eta udalez gaindiko eragina izan dezaken proiektu bat behin-behiniko onarpena eman zitzaion proiektu honi, eta hortik aurrera, nolabait ez da borontate politiko nahikorik izan bertan bera usteko horrelako proiektua. Lehengo legegintzaldian ez genuen indar politiko nahikorik horretarako, eta bai gero bai PSN, bai UPNek babesa eman zioten, esan dudan bezala, hemen atzean dagoen da interes ekonomiko bat. Eta horretarako erabili genuen hitz bat pelotazo urbanistiko delako hori, eta hori argi eta garbi gelditu da. Guk uste dugu berriro sekulan kendu behar zizkioten ahalmenak Baztan udalari bueltatu beharko zaizkiola, eta horretarako beharko dena da borontate politikoa. Erabaki hori ez dagokigu guri, ez dakigu zein motako jarreran dagoen orain bultzatzailea, hor bultzatzaile batzuk zeuden, baina haiek bereziki dagokie erabaki bat hartzea, ikustea merezitzaien, obrekin jarraitzea, bertan bera proiektu guztia, UGPA lehenago aipatu den bezala deusestatzea oso zaila da, esandakoarengatik, tartean dirutza izan behar delako, beraz, alde horretatik, hori baztertuta dago hasiera batetik, baina bai horrekin proiektuarekin jarraitzea edo ez, hori bakarrik bultzatzearen eskutan dago. Beraz, haiek erabakiko dute, beraien ez dakit bere momentuan. Hemen gerta daiteke, bere momentuan arrostegiarekin hasieran gertatu zena. Baztandarren interesen eta kasu honetan, oraindik jakin gabe Baztandarrek zer pentsatzen duten proiektu honekiko, goitik eta nolabait gobernutik inposatzea eta Baztan udalak izan ditzazkeen ahalmenak kentzea. Horretarako momentu honetan babesten ari garena da Baztan udaletik eta junta orokorretik bultzatu diren herri kontsulta, eta uste dugu izan daitekeela tresneriko berena jakiteko zuzenean eta ez enpresak egin duen zeharka eta ez dakigu zenolako maien bidez zein den borontatea, eta Baztango herriak zer nahi duen erdizko parajean olako proiektuak ezarri ala ez. Ikusten ari gara beste irtenbide bat eta berriro inposaketaren bidez gerta daitekena arrostegiarekin gertatu zen. Gu horren kontra arituko gara dudarik gabe. Iraganeko akatsak ez errepikatzeko guk uste dugu beti elkarrizketaren bidez konpondu behar direla arazoak, ulergaitzak, ulertezinak, eta hori da zuzen ere
Aroztegian gertatu ez dena. Hasiera batetik gaia pozoindu zen, eta gero-gerokoa ikusi dugu zen motako prozedura izan duen denboraren poderioz, eta nola dagoen une honetan. Eta hori saihesteko hain zuzen ere, pentsatzen dugu, gero abairen aldetik pentsatzen dugu, bi parte ezberdinen artean beti elkarrizketak izan behar direla, eman behar direla, gauzak bideratzeko, desadostasunak konpontzeko, irtenbide bat bilatzeko, azken finean bailararako hoberena bilatu ahal izateko, bai herritarren interesen gandako eta bai enpresaren dako. Beraz, alde horretatik, lehenik eta behin elkarrizketa hori bideratzeko. Eta gero beste aldetik ere aipatzea, gero abairen aldetik ez gaude bakarrik proiektu baten alde, Aroztegia delakoa, erdi delakoa, baizik eta orokorrean bailararen dako planteatzen diren proiektuen alde. Guk nahi dugu sustatu garapen jasangarri bat, sustatu nahi dugu lehen sektorea, bultzatu nahi dugu bertako jarduera ekonomikoa eta horretarako alako proiektuak logikoki aztertu eta ahal bada behintzat babestu behar dira. Baina ez bakarrik esan dudan bezala proiektu baten alde, baizik eta orokorrean. Eta alde horretatik gustatuko litzaiguke jakitea zein motako proiektuen alde dagoen bertako alkatea, batzutan irakusten duzu, hemendik behintzat horrela ikusita, badirudi turismoaren kontra dagoela, etxe bizitzen salmentaren kontra dagoela, Baztan park abenturaren garapenaren kontra dagoela, beraz, benetan gustatuko litzaiguke jakitea zeren alden dagoen. Esan dudan bezala, elkarrizketa da arazoak konpontzeko bidea. Aipatu nahiko nuke, aurreko astean gobernuko lehendakaria den Maria Txibiteren agerraldia eskatu genuela, trafikoko eskuduntzeei buruz argipenak emateko, zer gertatzen ari da transferentzia horiekin. Duela 3 urte eta erdi pasa dira Uxue Barkos eta Pedro Sánchezen artean lortu zen akordioa, transferentzia horiek gauzatzeko, eta ikusi dugu nolako bilakaera izan duen gai honek. Hasieran ematen zuen azkartasuna hartzen zuela, baina geroztik ikusi dugu apaltzen ari dela, aparkatzen ari dela ere, eta momentu honetan ez dakigu zehatz-mehatz zer gertatzen ari den. Hasieran esan zen iazko abenduaren baterako gainera data zehatza eman zen, egingo zela, eta orain ikusten ari gara, bai Nafarro gobernuaren aldetik, bai estatuaren aldetik, nolabait ur hotza botatzen ari dela gai honen gainean, eta ez dakigu noiz gauzatuko den, ez dakigu zeintzuk diren arazoak. Orain Arasti jaunak Espainiako estatuko delegatzaren buruak esan zuen aurreko astean iritsiko direla, hasieran esan zuten lehenbiziko 3 hilabetean iritsiko zirela, baina ikusten ari gara zalantzak orain juridikoak, ekonomikoak, organikoak, eta azken finean gure susmoa da segurazki estatuaren borontate eza eta estatuaren atzean dagoen Guardia Zibilaren nolabait borontate eza ez horiek ez dute nahi horrela gozatzea, eta gogoratu beharko duela 60 urte Nafarroak zituen eskuduntzak estatuak kendu zizkiola eta Guardia Zibila Nafarroako errepidetan ezarritzuela. Zoritzarrez, Ukrainiaren inbazioa Rusiaren aldetik adierazi digu beste behin Europan izugarrizko mendekatasun energetikoa dugula kasu honetan, Europako ekialdeko herrialdeak bereziki Rusiarekiko, Estatu Espainiarrean adibidez Argeliaren aldetik. Baina argi dago izugarrizko mendekatasun energetikoa dagoela eta argiago gelditu da kasu honetan inbazio horrezegatik. Eta bultzatu behar dugu konbentzimenduz, bultzatu behar dugu energia berreztagarrianak, eta Baztan ni buruz hitz egiten egon gara, gogoratu nahi nuen joan den azaroan Ayerdi jauna zuzen ere konseilaria
zonaldeko alkate batzuekin hitzarmen bat sinatu zuen, helenaritakoa, Europatik datorren diru funtsekin, hain zuzen ere energia aurrezteko bertako etxe bizitzan. Proiektu potente, proiektu importantea, hain zuzen ere arlo horretan, hain zuzen ere zaindu behar dugun arlo horretan. Hori. Hori guztia gaurkoz magazinean aste santu ona pasatu eta aste artean ikusiko dugu elkar. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.